Urtarrilaren 20 eta 21 Gartxot eguna ospatuko dute Itzaltzun eta xehetasun guztiak izateko hemen ditugu Maite Aranburu eta Amaia Kanbra Gartxot ekimeneko kideak. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, kaixo. Zer modu zaudete? Ongi. Lanpetutak pentsatzen dutez. Ja egongo da dena antolatuta ere aste honetan da. Nola, konta iguzue? Prest dago dena, baino gaur hasi gara muntaketa lanetan, ostegun eta ostiralean egongo gara montatzen, baina prestaketa lan guztiak orain dela 2 hilabete eta piko hasi zirela, hainbat jende hor sartuta, eta ja gogoekin larun bat heltzeko. Naiz eta pelikula eta liburua izan, badaude, Gartxot ezagutzen ez duten pertsonek, orduan beraientzat pixka bat azaldu iguzue nor izan zen Gartxot? Pixkatola laburbilduz azalduta, 1100. urtin Itzaltzun zeon bardo bazan, bera abestu egiten zuen, eta beste baita Horreagako fraien gidari lanak. Horreagako fraiei abeste zionin, agertzen da momentu baten bere semetxukin, eta frai horiek begia jartzen dute bere semean ganez. Oso ondo abestezulako eta imaginatzen zutelako fraie tartean haurtxo hori abesten, ez? Gelditzen dira Mikelot Aurrarekin fraiek eta Gartxoti bidea libre uzten diote Itzaltzura bere hartzain lanak egitea jarrai dezan. Orduan, bere semeakin elkartzen momentu baten ikusten du Gartxotek, bere Mikelotek galdu dula bere ama hizkuntza, ahaztu zaiola euskaraz abestea eta bakarri latinez abesten dula. Orduan, hitz ematen dio, ez dula berriz fraien eskuetan utziko eta berarekin hartzai joango dela mendira. Berekin gelditzen da, fraiek atzetik bila etortzen zaizkio bere morroiekin eta fraien esku ez usteatik atzaparkada balurrekin Mikelot Itzaltzuko plazan ito eta hiltzen da. Gartxotek horren ondorio zigor bat bete berdu eta beak aukeratutako lekuen, kasu honetan Elkorretako Kobazuloan, bere azken egunak edo hilabeteak pasa zituen, eta han hiltzan. Erdiaroan gertatu zen guzti hau, eta nola jakin izan dugu orain gaur egun nondik ailegatu zaigu informazio hori? Informazio hori bere garaian Arturo Kanpionek idatzita utzi zuen, Itzaltzura etorri zen baten jasozulako Itzaltzuko etxe baten entzundako kondaira, ez? Eta idatzita utzi zuen. Eta gero Benito Lertxundiren Itzaltzuko bardoari esker nik uste pila bat zabaldu zela, eta horren ondorez egon die Zizko Urmen eta Markoren komiki liburuak, 2011an Gartxot filma, Konkista Aintzinako Konkista eta liburua baita. Eta nik uste azkenengo bun hori pelikula film honek eman diola, ez? Eta orain dela 9 urte Gartxot eguna ospatzen hasi zineten. Hori da, dena, asanblada txiki batean hasi zen, hastapenak era txiki batean izan ziren, egun bakarreko egitaraua, Itzaltzuko elkartean egiten zen, eta urteak pasa Elkorretarako bidea egin zenean, eta kondairak ere bere zabalkuntza hartu zuenean, haunditzen joan izan zen. Eta gaur egun dugun formatua bada karpa handi batekin, 2 eguneko Gartxot eguna den arren 2 eguneko egitarauarekin, eta hortxe gabiltza. Eta zeintzuk ziren edo dira oraindik Gartxot egunaren helburuak? Gartxot egunaren helburuak dira Gartxot ekimena elkartearen berberak. Euskara zabaltzea, auzolanaren bidez lan egitea, eta Gartxoten kondaira bera ezagutzera ematea. Eta orduan, asanblada bat dagoela horatzean, esan duzu? Bai, Gartxot ekimenak egiten du deialdia, eta nahi duen orok laguntzen du, eta Itzaltzu, Zaraitzu edo beste lekuetako jende asko parte hartzen du. 2009 urtetik gaur egun arte aldatu egin da, egunean egiten diren ekintzei? Bai, batez ere menditxangoa sartu genuenetik 2 egunetako egitaraua izatera pasa zen. Badauden ekitaldi finkoak beti da Elkorretara txangoa eta gutxo gorabehera kultur emanaldi edo saio bat egunari hasiera emateko, larun bat goizean. Eta gero, bazkari herrikoia eta musika emanaldiak eta urtero aldatzen dira.
Bueno, eguna esaten dugu, baina 2 egun dira, ez? Hala da, bai. Eta ze ezberdintasun dago bata eta bestearen artean? Bueno, esan genezake igual larun bata gehiago badela harremantzeko, disfrutatzeko eta gure artean egoteko, ez, gartxotzaleen artean ezagutzeko, eta igandea badoa gehiago bideratua mendi txangoari. Eta edonor gerturatu daiteke edo apuntatu beharra dago? Bueno, bai, gerturatzeko aukera du edonork. Apuntatzeko aukera izan da bazkaritara apuntatzeko, erreserbaitea, tiketak agortu arte, momentu honetan tiket guztiak agortuta daude eta badugu itxaron zerrenda bat, eta afaritarako bai, bukata afari bat egongo da, komeni da erreserbatzea, baina aukera bada oraindik. Eta nahi duenak karpara etor daiteke edozein ekitaldietara. Zenbatgarren edizioa da hau? 9. Urtero egin da orduan. Bai, orain arte etengabe bai. Eta zein da aurtengo egitaraua? Larun batean hasiko gara ezkarotzeko Ibarretxean 12, Asiskurmenetak egingo du bere liburu ilustratuaren aurkezpena, Eusklabo Alaiak, eta gero Itzaltzura joango gara, egun osoa emango duguan, eguerdian bermuta izango dugu Sartze etxean, Bazkari herrikoia, txartelak amaituak daudenak, gero bertso saioa Uxue Alberdi eta Miren Artetxerekin, eta ondoren musika emanaldiak, Xabi Solano eta Zigor Dezeta, Gatubi eta DJ Ezekiel. Eta ordu bitan amaituko da karpa itxierarekin. Hori da, gero, karparen itxiera lotura du, igandean 10etan elkartuko gehalako Itzaltzuko plazan elkorretarako txangoa iteko, eta ondoren, elkorretan diren bitartean batzuk, aurrak aukera izango dute zumba tailertxo bat iteko karpan eta erakustaldia. Ondoren, bazkari autogestionatua, txangotik bueltan ari dan jendeakin batea, eta bukatzeko aurten etorriko zaigu Beorlegiko Matxin Leriza, abeslari bikaina, eta behakin ja agur esango dugu aurtengo gartxotegunei. Hori berrikuntzat da orduan aurten. Urtero ere ezberdintasunak daude, ez? Nork hartzen duen parte eta bar. Bai. Bai, nahiz da ekitaldi finkoak izan batzuk, parte hartzaile ezberdinak etortzaile urtez urte bai. Eta orain arte adibidez nork hartu du parte? Bueno, pasaren urtin adibidez bertsotan izan genuen Jon Maia, Uxu Alberdikin batea, aurkeztu genuen Zura filma, Jon Maiak egin zula bere aurkezpena, Einaute Lorrietaren kantaldia izan genuen, orain dela urte batzu Xutik taldea izan genuen baita, Berangoko Otxandategi dantza taldea baita parte hartu izan du, abesten, eta bar. Dantza, bai, Joaldunak, aurten ere datozela. Ez dakit. Hainbat dira, baina orain txortan ez zaizkitura etortzen bai. Eta gainera guztientzako programa da, ere aurrak aipatu dituzue, ez? Bai, saiatzen garela, adin guztietariko gitarau bat egiten, ez? Denok bere momentua izateko eta parte hartzea aukera izateko. Bai, baita asteburua izanik ez, familia asko bideratzeitu, asteburu pasa familia planin, orduan pixkat kolokatu berdi danak hortik. Eta hasieran orain dela hilabete batzuk hasi zinetela prestakuntza lanekin aipatu duzu ere, baina, nola antolatzen zarete? Bueno, nire ustez era oso xumean, asanblada bat deitzen, eta, egitaraua planteatu, hasi pentsatzen zer egingo dugun, eta lanak banatzen. Auzolanean egiten dugu, gartxotekemenaren oinarria dena, eta bakoitzak hartzeko prest dagoenarekin aurrera egiten dugu, bai. Gero urtez urte baita jote gaur fitxatzen ez, gartxot zale jendea, linaz ez dakizein etorri da, urrengo urteako, nola, azkenin bakoitzak aportatzen du gartxot egunin, biak dakiena, biak alduena, eta ondorioz trukin jasotze dugu hori ez. Eta arrakasta handia du beti ez, bazkariko txartelak bukatu egin dira. Bai, badira urte batzuk, bazkaria, beti agortzen direna txartelak eta, azken urteotan gorakada izan du, gero eta ezagunagoa da gartxoten kondaira, eta, jendea erakartzen du, eta, bai. Eta finkoa den zerbait urtero egiten dena txangoa da, ez? Eta zergaitik egiten da txango hori, zer da berezia? Berezia da, gartxot
ten kontairan eta pelikulan baita argi gelditzen bezala, iristen gelako elkorretara, ez? Eta elkorreta da, Gartxotek azken eguna pasatu zituen zuloa. Eta hori oso leku berezitea, oso momentu magikoa izatea, jende askorentzat, eta urtez saiatzeka egun hauetan igotzen elkorretara. Eta behin igota, han zerbait egiten alda, edo, txangoa paisaiaz disfrutatzea, Bai, eta urte askotan ez da paisaiaz ere, urtarrila da, eguraldi normalin kaskarra izaten dugu, baina, nik uste dela sentimentu bat, ez? Area igotzea, Gartxo tiltzan, zulotxo hortan sartuta zure momentu horian pasatzea, eta berriro herrira bueltatzea, ez? Badu bere xarma. Eta zein da bere zailtasun maila, edo nor egin dezake txango hori? Edonork egin dezake baldintza batzun barruen, ez? Normalean, bideo hori dago komendatuta urtarrilen udaberritik udazkenera tartean egitea. Orduan, Kobazuloa bea 1300 metroko altuera baten dago, eta urtarrilen, normalean bezala, normalin elurra egotea. Orduan, edonorrek egin dezake, baina bere zailtasuna badu. Orduan, eskatze dena da, buruz jokatzea eta bakoitzen baldintzan arabera jutea. Eta kasu honetan igandean, egongo di pertsona arduradun batzuk, Itzaltzuko plazan bertan 10etan emango dituztena ohartxo batzuk eta beraiek esaten dutenaren arabera. Behar diela elurretan ibiltzeko erraketak, erraketakin jungo die partaide denak. Eta edozein momentutan itzuli behar bada, itzuli itela, ez? Gero, ekintza guztien berri etxean kontsultatu nahi baldin badugu, non izan dezakegu horren berri? Gure webgunea dago, gartxot.com, erraza, eta gero Facebooken zein Twitterren ere kontua daukagu, Gartxot ekimena, eta bertan botatzen ditugu kartel ohar guztiak, eta kontakturako edo galderak egiteko Gartxot ekimena, abildua gmail.comen jasotzen ditugu, eta hor erantzungo dugu behar den guztia. Eta bergo goratzeko, nun eta noiz hasiko da Gartxot eguna? Larun bat hontan, Ezkarotzeko Ibarretxean, Asisko Urmenetaren Eusklabo Alaiak liburuaren aurkezpenarekin, hasiko gara. Mila esker bikote etortzeagatik. Zuei. Eta oso asteburu polita izatea, segurazko baietz. Eskerrik asko. Eskerrik asko.